Gaueko 12:47 7:2 irabazi dio Bartzelonak Newcastle Bartzelonako Camp Nou futbol zelaian, txapeldunen ligako final zortzirenetako itzuliko norgehiagokan eta guztira kanporaketa 8-3 amaitu da eta honen bestez Kataluniako taldeak egingo du aurrera final laurdenetan. Gogora ezagun, bi taldeek aurreko asteburuan ligako konpromezuak izan zituztela, batetik Bartzelonak lehen mailan 5-2 irabazi zion Sevillari Camp Noun eta Premierrean Newcastlek etxetik kanpo Chelsearen aurka 1-1 irabazi zuen. Beraz, bi taldeak dinamika onean iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara eta horiek horrela Hansi Flickek eta Newcastleko Eddie Howe entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Bartzelonaren aldetik Joan Garcia izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Eric Garcia jokatu du eskuinetik, ezkerretik Joao Cancelo izan da, Kuarsi eta Gerard Martinek osatu dute atzealdearen erdialdean, Marc Bernal eta Pedri izan dira euskarri bikoitzean, erdipuntan Ferminek jokatu du, eskuinetik Lamin Yamal aritu da, ezkerretik Rafinha kapitaina, eta goian Robert Lewandowski. Newcastlek berriz, Ramsdale izan du atepean, atzealdean lauko lerroan Trippierre kapitaina jokatu du eskuinetik, Holek ezkerretik, protagonismoa handia izan du gaurkoan Holek bere galetik, Burn eta Few izan dira atzealdearen erdialdean, Joelintonek jokatu du euskarri moduan, Ramsey eta Tonali barnek aldetik laguntzaile zituela, eta goian Elangak jokatu du eskuinetik, Barnesek ezkerretik eta Gordon izan da erdiko punta horretan. Norgehiagokan Newcastle ongi sartu da, hasieran aukera garbirik ez, baina Bartzelonaren zelaian hasi du norgehiagoka eta hori etzen, ziur aski Hansi Flickek hasieran nahi zuen planteamendua, hala ere berehala erreakzionatu du Kataluniako taldeak, aurten baloia ongi ateratzen ari dira atzetik eta gaurkoan gainera bereziki nabarmendu behar den protagonista bat izan du Bartzelonak, Lamin Yamal lehen zatian batez ere gune guztietan ibili da, Hansi Flickek horixe eskatu dio, ezkerretik aritzeko, eskuinetik apur bat zelaitik mugitzeko, eta halako batean baloia jasotzera jaitsi da zelai erdiaren ingurura, Fermini ongi eman dio baloia, Ferminen metroak nahiko bakarrik aurrera egiteko beta izan du, Rafinhari area barruan baloia eman eta Brasilgo jokalariak ez du barkatu aurrekoan 3 gol erdietsi zituen Sevillaren aurka, gaurkoan hause izan du arratseko lehena eta Bartzelona horren ondorioz bat eta huts aurreratu da markagailuan. Hala ere pozak ez dio asko iraun, izan ere Newcastlek estutu beharra zeukan, erasora jo beharra zeukan, baina esan genezake ez duela ez da ere asko estutu Bartzelona batez ere presioan eta tentuz jokatu nahi izan dutela, atzealdeko lerroa ongi ordenatuta edukiz eta zelai erdiko jokalariek ere presentzia edukiz ezaten, eta halako batean 15. minutuan Holly baloia sartu diote, Bartzelonak ohiko moduan aurkariak jokozkanpoko posizioan sartzeko atzealdeko lerroa aurreratua zuen, baina orduko une horretan etzaio ongi irten eta Holek egin behar zuen bezala egin du pasea, milimetrikoa izan da, egalean zelai erdia baino apur bat aurrerago hartu du eta lehen ukituan eman behar zion, bestela pauso bat aurrerago eman izan balu Elanga jokozkanpo zegokeen, hala ere bikain eman dio pasea eta Elanga bakarrik eratu da Joan Garziaren aurrean eta ondorioz ez du barkatu. Tarteka ongi irteten zaio planteamendu hori Hansi Flicken taldeari, beste batzuetan berriz oker, gaurkoan kukuak oker jodio alde horretatik, baina berehala erreakzionatu du berriro ere Bartzelona, gaurkoan Newcastle atzealdean ez da finibili, 7 gol jasotzea, ez da kasualitatea inondik inora ere, eta baloi geldiko jokaldi batean Gerard Martinek buruz eman dio baloia oso bakarrik Marc Bernali, eta Marc Bernalek ere Newcastleko atearen aurrean ez du barkatu. 18. minutua zen, Bartzelonarentzat arnasa hartzeko gola izan da eta motivazioa emateko, baina 22. minutuan Eric Garziak min hartu du, Ronald Araujo atera da, eta badakigu, Eric Garziarena ez dakigu zer ote den, ikusiko dugu ea
klubak ondorengo orduetan zer dioen, eta Ronald Araujo berriz ez da bere denboraldirik gozoena bizitzen ari aurten, ez da Hansi Flickekin hasieratik ari, baina norgehiagoketan presentzia hartzen ari da, minutuak ematen dizkio, konfiantza ematen dio Flickek, eta bere aldeko apustua egin du, eta esan dugu, lehenengo zatian hor, bigarren gol horren ondoren, Newcastle apurat gora egin du, ikusi du presioan ezinbestean aritu beharra zuela norgehiagokari buelta eman nahi bazion, Bartzelonaren baloi atzetik baloia ateratze hori presionatu beharra zeukala, eta alaxe egin du, lerroak aurreratu ditu, halako batean Lamine Yamalek hanka sartu du, Barnesek baloia hartu, ezkerrean alboko marra bilatu, Elangari baloia jarri, eta Elangak berriro ere Joan Garziaren aurrean bere arratseko bigarrena sartu du, eta Newcastleen azkena izango zatekeena. Hortik aurrera berdinduta joan da, norgehiagoka ez da aukera garbirik izan, jada 4 gol ziren norgehiagokan, 2 sartu ditu talde bakoitzak, eta noski atzealdean tentuz aritzea funtsezkoa zen bientzat ikusi dute hasierako planteamenduarekin golak erraz jasotzen zituztela, beste taldeak ere erreakzionatzeko gaitasuna bazuela, eta minutuak aurrera joan ala Bartzelonak izan du jokoaren ekimena, baina Newcastle ere eroso zen, ala ere futbolean askotan detaile txikiak, xehetasun txikiak garrantzitsuak izaten dira, eta 45. minutuan Kieran Trippierrek penalti argia egin dio Rafinhari, behar bada, ez dugu esan, baina epailea gaur frantziarra, François Letexier izan da, Bram Van Driesche zuen laguntzaile barrean, eta Letexierrek, batetik iruditzen zait Joelinton kalera bota beharra zeukala, txartel horia zuela Pedriri ukondoa ez, baina besoarekin aurpegian jo baitio baloia jokatzen ari zen bitartean, eta hori bigarren txartel horia zatekeen, baina bestalde penalti hau adierazi du, eta behar bada hemen ere Trippier zuzenean botatzeko ez zitzaion asko faltako, hala ere Lamine Yamalek erdietsi du penaltia, horrelaxe amaitu da lehen zatia, Bartzelonarentzat ezin hobe, Newcastlentzat kolpe gogorra, ziur aski taldeak nahiko baitzuen bigarren zatira berdinketarekin iritsi eta gora egiteko beta eduki, baina ez du alakorik lortu, 46. minutuan Trippier kendu eta libramentoa atera du, eta aldaketa hau kaosoa izan da Newcastlentzat, izan ere bigarren zatia hasi eta berehala 51. minutuan Rafinhak baloi ona sartu dio sakonean Fermini, eta Ferminek ate aurrean ez du barkatu, arratseko lehena egin du Ferminek, norgehiagoka ona jokatzen ari zen, eta hau pastelari ginda jartzea izan da beretzat. Tonalik ere min hartu du, bere ordez Willock irten da, eta hemendik aurrera Newcastleen eskemak erabat hautsi dira. 56. minutuan Rafinhak Lewandowskiri baloia jarri ezkerraldetik, eta Lewandowskik ate aurrean ez du barkatu, lehen zatiko arantza eta oroar kanporak eta osoko arantza ere atera duela esan daiteke Robert Lewandowskik, azken hilabete hauetan ez dabil bat ere fina ate aurrean Poloniako aurrelaria, eta gaur gol honekin eta gero aipatuko dugun beste batekin hori hobetzea lortu du, eta hain zuzen ere 5 minutu beranduago izan da Lamine Yamalek baloia jarri, eta Robert Lewandowskik 71. minutuan 6 eta 2 ipini du, hori jada behin betiko kolpea izan da Bartzelonarentzat. Newcastle jada erabat besoak jaitsita zen, 4 eta 2 horretan ere bazela esan daiteke, baina oraindik ere behar bada aukera txikiren bat ikusiko zuten, hau da erabatekoa izan da, eta zalantzak ere izango zituen, noski Newcastlek jada erabat ondoratutako taldea zen, apenas ari zen erasotzen, Bartzelona oso eroso eta sendo zebilen zelaian,
eta, edukiko zuten barruan beldur hori, ez da, ez daute dugu gol gehiago jaso behar, azken finean, ez baita berdina, zazpi gol jasotzea jada asko da, baina beti hor 10 bederatzi jasotzeko beldur hori futbolean ohikoa ez dena, ez hori jasotzeko beldurra ere izango zuen Newcastlek, eta, azkenerako 72. Rafinhak egin du zazpi eta bikoa, eta horixe izan da, norgehiagokako azken gola, hala ere, Bartzelonarentzat gehienak albiste onak izan dira, baina bi jokalari min hartu dute. Joan Garziak hor bikiak ukitu ditu 82. Minutuan, partida ona jokatu du Kataluniako atezainak, bere ordez Txesni irten da, eta Bartzelonak erakutsi duen vertikaltasunarekin, erakutsi duen kalitatearekin, azkenerako bigarren zati oso ona egin du, erakustaldia eman du, Newcastlera bat txiki utzi du, eta kanporaketa aurrera eramateko beta izan du, kanporaketa zaila eduki du gainera Bartzelonak, Newcastlek norgehiagoka oso nahi egin zuen, eta azken atzean penaltiz berdintzea lortu zuen, gaur ere lehen zatian bi gol jaso ditu, bia gainera aurretik ipini ondoren, eta hor frustrazioak eta etortzeko arriskua egon hori da, baina ez, tinko eutsi dio Kataluniako taldeak, eta ondorioz fin aritu da Hansi Flicken taldea, eta azkenerako aipatu moduan 7 eta 2 amaitu da norgehiagoka, kolpea Newcastlentzat, esperantza izango baitzuten noski Camp Noura joan eta emaitza on bat atera eta aurrera egiteko, baina ez dute halakorik lortu, eta Bartzelonarentzat berriz helburua bete dela esan daiteke. Honen ostean zer daukate bi taldeek, batetik Bartzelonak Rayoren aurka jokatu beharko du igandean, Camp Nou eguerdiko ordubietan, eta Newcastlek berriz ikusiko dugu Inglaterrako taldeak igandean jokatuko du baita ere ordu batean Sunderlanden aurka. Hauxe beraz, esan beharrekoa, gogora ezagun Bartzelonak 7, Newcastlek 2, Camp Nou.